Rodolfo Ares, PSE-ko kideak, gogor salatu du Eusko Alderdi Jeltzaleak larunbateko manifestazioan parte hartu izana, are gehiago azken astean emandako gertakariak zentzugabekeria bat izan direla azpimarratu du. Hala, Espainiako gobernuari eskatu dio inteligentziaz jokatzeko eta etaren amaieraren arrakasta EH Bilduri ez oparitzeko. Era berean, Eusko Jaurlaritzari eta EAJ-ari eskatu die arduraz joka dezatela eta EH Bilduri egindako mina aitor dezan eta pausuak eman ditzan exigitzen jarraitzeko. Halaber, EAJ-ari egotzi dio gizartea batuta egotea bultzatuko duen politika eginez izana eta etekin elektoraletan soilik pentsatzen aritzea. Bestalde, Eusko Legebiltzarrak EPPK-ko bitartekarien atxiloketen kontra eztabaidatuko duen ekimenaren inguruan, Aresek adierazi du PSEek ez duela inongo eragozpenik arauak betetzen dituen ekimen proposamena Legebiltzarrean eztabaidatzeko. Alderdi Popularra ekimen honen kontra agertu da eta Borja Semper bozeramaile popularraren iritzian lotsagarria da erakunde horrek polizia operazio baten legezkotasunaren inguruan hitz egitea.